jaten pepiatzer dudir. Gaurko egunean zehar gaztegona euki dugu Barakaldon. Eta naiz eta hasiera batean zalantzak euki ditugun Baskaria egiteko lekuarekin, ba azkenean txosnagunean egitea erabaki dugu. Eta ez Gaztetxean, hori bazen gure B plana. Eta azteko, ba karritoa egonda txosnagunetik eta auzoko tabernetatik. Eta bazkaltzeko guerdiko iruretan bazkaldu dugu. Oso zegoen bazkari bat, egia esan, bai. Eta gero, bingo musikatua egonda, bingo musikatuaren ostean olimpiadak. Tamales, olimpiadak eten ditugu. Atxo, eraso sexista bat egon zelako Barakaldon eta salatzeko kontzentrazio bat zegoelako. Ertzekoa da aurten konpartzara jende berri pilo bat sartu dela eta hauek ere gangean dabiltzara jai hauetan. Eta eskertzekoa da ere gazteguneko bazkarira ba, jende berri asko gerturatu izan dela. Da giro miroso poita sortu dela orain arte ezagutzen ez genuen jendearekin eta hemendik aurrera gehiagotan ikustea espero dugun jende askorekin ere. Beraz, ba hori, eskertzea pilo bat gaztegunean egiten egon diren pertsonei baita, bai sukaldari eta bai trotxaren agokideak, maia jartzen ibibiden pertsona guztiei, eta, bueno, ba, kontzentraren arazo edo kontzentra horretaz aparte, ba oso giro pogita egon da gaztegunean, eta...